Argiaren podcastak. Gainean ikusi egiten dian zizare hauek, izango dira gaineko geruzakoak, ezta? Hori da, hauek bakarrik lehenengo 50 zentimetrotan edo ibiltzen dira. Eta honen bizi zikloa, zenbat Eta handituko da? hauek dira lurrean dituguna eta prozesu hau naturalki lurran gertatzen da. Gu egiten duguna da pixka bat kontrolatu prozesua, gu nahi duguna lortzeko. Eta arra eta emea daude, o nola? Zizareak hermafroditak dira. Osea, bi bakoitzak bi sexuak ditu, baina ezin dira bakarrik fekundatu. Osea, beste bat behar dute. Haien artean elkartzen dira. Eta familia berdinekoak izatea? Zizarek badute helduak direnean, badute lepo aldean kliteloa deitzen dena. Hor daukate egoaltzeko aparatua, Ikusten da. emearena eta bai hori da, emearena eta arrarena. Eta elkartzen dira eta biak haurdun geratzen dira. Eta orduan bakoitzatik ateratzen da arraultzo bat. Eta arraultzo horretatik atera daiteke 4-5 zizare. Orduan, claro, erritmoa oso azkarra da. Zenbatero. Bikoitza eta arraultzo bakoitzetik 5, adibidez. Eta bakoitza zenbat denboraro? Pues 7 egunero, osea astero, izan dezakete arraultz bat. Arraultz hori 20 egunetan gutxi gora bera aterako dira zizareak, eta zizare horiek hilabete bat 45 egun pasata, helduak izango dira. Beti ere, tokia eta nahiko janari badaukota, ez da? Esan duzu beraiek kontrolatzen dutela? Baldintzak ona badira, hori da gutxi gora horiek dira denborak. Baldintzak aldatzen badira, orduan denborak ere aldatzen dira. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo Egon harria saioko ikus-entzuleok, gaurko honetan lurpeko mundura sartuko gara, lur emankorren bila. Hain zuzen Iruñara gerturatu gara, Monika Prietorekin hizketan egoteko asmoz, eta bertan lurpeko mundua ezagutuko dugu. Monika ingeniari agronoma da, eta 2021an hasi zen, zizarekin lanean, eta Monika, kontatuko duzu, zer den zizaregintza? Zizaregintza, zizareak ekoizteko teknika ezberdinak dira, eta helburuak ezberdinak izan daitezke. Ze zizareak ekoiztu daiteke, orokorrean ongarri organiko bat lortzeko egiten da. Baina egin daiteke ere hondakinak birziklatzeko, ze materia organikoa transformatzen denean ongarria lortzen da. Izan daiteke ere arrantzan ibiltzeko zizareak izateko. Helburuak ezberdinak izan daitezke. Zure kasuan, zerta bideratu duzu edo zure proiektua edo? Nire lehenengo intentzioa zen produkzioa, ongarriaren produkzioa, humusaren produkzioa egitea. Baina ia da arazoak izan ditu dela administrazioarekin eta ez dut baimena lortu. Orduan, ni egiten dudana batez ere da formakuntza eta sentsibilizazioa. Gustatzen zait ere aurrekin lan egitea, haiek ere ez zizaren mundua bakarrik ezagutzeko, baina bai lurraren mundua, nekazaritza ezberdin baten mundua ezagutzeko. Eta ze uste dut natura mantentzeko modu on bat dela. Ni ez jakina naiz, zizaregintzan, beraz nahi formatu beharko diazu pixkat. Lurrean bizi dira zizareak, pentsatzen dut geruza desberdinetan bizi dira, edo nola bizi dira, nola antolatzen dira zizareak? Pues zizare mota pila daude. Osea, 2000 espezie baino gehiago esaten dute daudela. Eta badaude, horrela esateagatik, hiru mota ezberdin, lurraren goiko geruzan bizi direnak, erdikoan eta bekoan. Ja hurrengoa izango zen ja arroka. Eta
lurran, hori badago, arrokatik gainean badaude material asko, normalean lurra lantzen denean ez garenak iristen. Baina hor baude zizare haundi batzuk, seguro guztiok ikusi ditugula zizare haundi horiek batzuetan euria egiten denean ateratzen direlak. Oso haundiak eta pixka txuriak, hori dira lurra azpian bizi direnak. Eta horiek egiten dutena da, lurra jaten dute, ez materia organikoa, lurra, eta egiten dutena da, lurra jan eta botatzen dutenean, elikagaiak mugitu. Lurraren zehar, elikagaiak mugitzen dituzte, eta galeriak ere egiten dituzte. Eta goikoak, hauek dira guri interesatzen zaizkigunak, horiek transformatzen duten materia organikoa. Eta egiten dute lehenengo, esaten da, horizonte zero edo lehenengo horizontean dela materia organiko gehien dagoen geruza, lurraren geruza. Materia organikoi lur bizia zari gara hitz egiten, ez? Pentsatzen du, lurrak beharko ditula bere nutrienteak, hori denak bizirik mantendu bai, bueno, lurra bizirik egoteko, lurra hiru zati edo atal edo ditu, ez? Bada, parte minerala, hori arrokatik ateratzen dena, parte materia organikoa edo lurra deitzen dena, eta mikroorganismoak. Eta hien artean hutsuneak daude. Eta hor, ura eta oxigenoa dago. Eta hori orekatuta dagoenean, denetarik dagoenean, eta orekan, hori da lur bizi bat. Haietako bat falta denean, adibidez, nekazaritza betiko edo nekazaritzan, lehenengo erabiltzen diren teknikagatik, lehenengo kapa hori, geruza hori, normalean ez dago. Ez daukagu jaia materia organikorik. Eta orduan ez daukago ere mikroorganismorik. Eta orduan landareak daude bakarrik sustrato batean, lurran, eta bota behar zaie ongarria jateko. Bestela, eta hori kimikoen bitartez egiten da. Baina horiek ez daude bizirik. Bueno, esan dugu, zizare handienak azpi-azpiko kapa bizi dela, goran txiki horiek, gorrixka horiek, eta tartean ere norbait biziko da. Bai, tartean bizi direnak ez dira goikoak bezain txikiak, ez goikoak bekoak bezain handiak, eta ezberdintasuna da hori tamaina eta egiten dituzten galeriak. Ze bekoak egiten dituzte gehiago vertikalki, eta erdikoek egiten dute gehiago horizontalki. Eta goikoak, gora goikoak? Goikoak egiten dituzte, baina da beraien mugimendua, ez dituzte galeriak egiten. Haiek mugitzen dira eta geratzen dira zulotxoak edo beraien bideen galeriak, baina ez dira galeriak leku batetik bestera joateko. Haiek mugitzen dira leku guztietatik. Eta hau pixka ez jakin, baina hiru txitxarek badute elkarren artean harremanik? Ez, momenturen batean ikusiko dira elkar, baina ez. Ezin dira ugaldu haien artean, adibidez. Bueno, zure kasua meitza zizarea badituzu eta lurra ere bizirik dago. Zizare batek nolako bizitza du, zenbat bizia, nola ugaltzen da, nola... Zizareak... Nola ekarri zenituen zizareak zure proiektura? Bueno, ni nola hasi nintzen zizareak ekoizten, hori historia luze bat da. Baina nire ideia zen, ni baratzean ibili naiz beti, eta ikusten nuen alde batetik hondakinak ditugula, hondakin pila bat botatzen ditugunak, eta normalean vertederora edo doazte, eta lurra elikatzeko beste gauza batzuk botatzen genituen. Eta pentsatzen nuen ez zeukala zentzu handirik. Orduan, hondakin horiek transformatuz lortu dezakegu ongarri oso on bat lurrari botatzeko. Eta hor, bueltak ematen azkenean hasi nintzen probatzen eta asko gustatu zitzaidan. Pila bat ikasi dut eta honetan... Lehen zizareak bildu gintzen dituen, erosi gintzen dituen? Lehenengoak erosi nituen. Ze, banan biltzeko ez da erresa. Orduan lehenengo multzoa erosi nuen. Gero ja ekoizten... Zizareak multzoan ekartzen dira? Bai. Eta gero beraiek elkarren artean ugaltzen dira? Bai, hori da, haiek baldintzakonak baldin badira, nahiko askar ugaltzen dira. Eta
Bueno, gualtzen, eske zizare, esan duan bezala, zizare ezberdin asko daude. Hauek, badira, espezie ezberdinak, baina mota batekoak. Eta badira txikiak, gorriskak, eta deitzen zaie roja kaliforniana. Ez dira kaliforniakoak, edo non daude, hemen ere baditugu, baina hasi ziren ekoizten, orduan horregatik deitzen zaie errela. Erabaki zen horiek erabiltzea oso azkar ugaltzen zirelako. Eta ez ziren asko joaten. Osea, normalean mantentzen ziren baldintzak onak bazeude, baldintza onak badira, mantentzen dira leku berdinean. Azkar ugaltzen dela esan duzu? Zenbateko azkar? Bai, baldintza onak badira, 3 hilabetero edo bikoizten duzu poblazioa. Geroz eta zizare gehiago, geroz eta humus gehiago egiteko aukera, ez? Bai, hori da. Baina, bai da, haiek bere habitata, haiek orekatzen dira segun bere habitat, esan nahi dut. Hotza handia egiten badu, edo esetasuna ez bada nahikoa, edo, baldintzak ez badira onak, gelditzen dira eta ez dira gehiago galtzen. Orduan, edo espazio gutxi badute, ere ez dira gehiago galtzen. Eta horregatik, bidoi batean adibidez, ugaltzen hasten direnean, ja asko daudenean, parte bat edo atera behar da, ugaltzen jarraitzeko, bestela geldituko lirateke. Beraz, bidoi batean zizare talde bat jarri, eta tokia egokitu behar dugu, bertan, ekoizpen egoki bat eduki dezaten. Eta horretarako, elikagaiak zer da ematen dioguna, edo nola mantentzen dira zizareak bere lanean jarraitu dezaten? Bai, zizareek batez ere behar dutena da ura eta janaria. Hori garrantzitsuena. Gero bai, kontutan izan behar da, ze temperatura dagoen eta pH-a ere. Eta janaria, materia organiko, edozein materia organikoa jan dezakete. Nik ematen diedana da zaldien zimaurra eta materia organikoa erdi konpostatuta. Ze konposta egiten denean, temperatura asko igotzen da, orduan zizarek hilko lirateke, jartzen baditugu zuzenean. Orduan egiten duguna da, konpostaketa egiten da, baina justo temperatu altu hori izan arte. Behin ja jaisten hasten denean, orduan ja ematen diet jateko. Janari emate prozesua nola da, esplikatu edo ikusi genezake edo erakutsiko zenia ere? Ba, ikusi ezakego nahi baduze. Bale, atzean dauzke un bidoi hauetako batei jaten emango jau? Bale. Bueno, Monika, merienda emateko ordua iritsi zaigu, ez? Zer da emango diona zizarei, edo jaten eman bertzaile edo? Bai, orain zizareak erakutsiko dizkizut, eta elikatu behar ditudanez, erakutsiko dizut nola egiten dudanik. Zer da emango diona? Hau da zaldien zimaurra, erabili daiteke edozein animaliena, baina segun ze animaliena nitrogeno gehiago dauka, edo gutxiago, edo antibiotikoak eman dizkiet edo ez, edo jakin behar da nondik erabiltzen den. Toxikoren bat baldin badu zizareak hil daitezke. Eta nik erabiltzen du zaldiarena antibiotikorik ez dituelako, eta karbono eta nitrogenoaren arteko erlazioa niretzat ona iruditzen zaidalako. Eta erabiltzen dut ere prekompost, lehen asaldu duena, hau da, hau egin dut kompost egiten den moduan, baina justo fase termofiloa pasatu denean hartu dut. Ez da bukatu, eta hori nahazten dut, eta hori da ematen diedana jateko. Berez, gero eta ezberdinagoa da janaria, gero eta nutriente ezberdinagoak izango ditu, eta orduan aberatsagoa izango da. Bietako bat nahiago dute edo biak guztua jaten dituzte? Haiei gehien gustatzen zaiena da freskoa denean. Bueno, gu prestatuko dugu gaurko menua. Bai, a ber. Hemendik egongo dira laguntzoak. Hor ikusten dira. Ez dira, agian orain ez dira asko ikusiko, ze hotza egiten duenean barrura sartzen dira. Eta zenbatero emate zaie jaten edo?
Pues oso ezberdina da neguan edo, Iruñan oso ezberdina da neguan edo udan. Ze haiei gustatzen zaie 20-25 graduko temperatura. Iruñan oso gutxitan egiten du horrela. Normalean neguan hotza handia eta udan bero handia. Orduan janaria, haiek segun zenbat dituzun eta ze askar ugaltzen diren, janari gehiago edo gutxiago behar dute. Orduan nik egiten dudana da, botatzen didanean, egunak pasata ikusi nola dagoen materiala eta orduan badakit behar duten edo ez. Dena den, gutxi gora bera udan, astero edo eman marzaien. Neguan batzuetan izan daiteke hilabetero. Hauek behar dute janaria edo? Ikusten da... lastoari asko kostatzen zaio transformatzea, orduan lastoa ikusiko da. Baina bestea ikusten baduzu, testura ezberdina da. Ez da, ikusten badugu gordina dagoena, lokatza antzekoa. Freskoa. Eta hau da... Ja lurtu eta bezala. Testura ezberdina eta kolorea ere asko zilunagoa. Nola jakin dezakegu ja transformatu dutela, kolorearekin? Bai, kolorea eta testura batez ere. Eta baratzean jarri nahi duen batek, zer egin beharko luke edo nola izango litzake bere fasea? Pues, nik egiten dudana da, bidoi batean, kubo batean egin daiteke, baina bai drenaje ona izan behar duela. Ze ura espilatzeko behan. Orduan nik egiten dudana da, egurra pikatuta jarri azpian, eta gero hor elikagaia botatzen. Egiten da geruzaka. Adibidez, nik hau botako diet eta egingo dut geruza bat. Hobe da 10 zentimetro edo baino gehiago ez botatzea. Ze bestela fermentazioa gertatzen da eta temperatura igotzen bada, ez baduzu kontrolatzen hil daitezke. Vale, botako diogu orduan. Erdi konpostatuta dago, oraindik ikusten dira, hau ez da osotara konpostatu, baina gustatzen zai ere. Hori joango da konpostatzen hemen, baina guztia konpostatu gabe botatzen badugu, orduan temperatura asko hartuko luke. 10 zentimetroko kapa. Hori da. Nafari goxo orduan, Haientzat bai. Beraz, hain udaberri negu tarte honetan, hau hilabete bateko janaria izango dute. Bai. Eta oso garrantzitsua da ere esetasuna. Ni orain ez diotura botako, ze kanpoan nuenez zimaurra eta konposta esetasun nahikoa dauka, baina udan adibidez garrantzitsua da ura botatzea. Eta ni beti gomendatzen dut halako bat. Pixka freskatzeko. Ura botatzeko, ze egiten baduzu ureztagailu batekin edo mangera edo, joaten da ura beraino, eta orduan pilatzen zaizu behan eta orduan usteltzen da. Eta oso garrantzitsua ere estaltzea. Ez izari iluntasuna gustatzen zaie. Eta plastiko bat edo jartzaia? Ni jartzen dut lona bat, lona o plastiko antzekoa, ezetasuna mantentzeko. Bestela oso erraza da goiko geruza lehortzea. Eta behin ja joan dako, eta zenba denbora behar du honek ja kompost musa bihurtzeko edo? Pues hori, geruzaka egiten da, orduan egia da bekoa lehenago egingo dela, baina bermikonpostarekin humusa bihurtzeko, hemendik ateratzen dena zuzenean ez da humus, da bermikonpost. Eta hori maduratzen denean eta azido humikoak, azido fulbikoak eta beste sustantzia batzuk agertzen direnean, orduan humusa da. Eta orduan egiten dena, adibidez konpostarekin zuk egiten duzu konpostagailu batean eta bekoa atera dezakezu lehenago. Hemen normalean egiten dena da dena batera eta behin eginda dagoenean uzten da 4-5 hilabete gehiago. Hori, beste sustantzia guzti horiek
sortzeko. Eta Eta orduan osotara nik esango nuke iaia urte bat behar dela. Eta urte bete ondoren, zizare horiek kendu beharko dira, materia hori erabili ahal izateko, ez? Bai, hori da. Aukera ezberdina daude. Jarri daiteke behin beteta duzunean, janari gabe utzi zizareak egun batzu, eta gero sare bat jarri, hor janari freskoa jarri eta igotzen dira. Gosearen ondoren. Hori da, orduan joaten zara ateratzen, baina egia da oso askar ugaltzen direnez, azkenean txikitsuak ere agertzen dira eta oso zaila. Beste aukera bat da, bidoia erditik zatitu eta bete erdia, eta gero bestea betetzen duzun bitartean haiek joango dira pasatzen. Hor ikusi dugun sare hori horretako da, ez? Hori da. Zizarea pasa ahal izateko. Eta orduan pasatzen diren bitartean eta hori transformatzen duten bitartean hau maduratzen da. Eta gero hau atera eta berdina egin beste aldera. Eta ateratakoan ja, azken fasea izango litzeke, lehen aipatu diazu hemen antzeko batekin, ez? Ateratzen denean, aukera ezberdinak ditugu ere. Ateratzen da gutxi gora bera halako gauza bat. Ez? Eta hau, hau pixka lehorra dago ja. Hau, erabi daiteke horrela, edo kribatu daiteke. Nik adibidez baratza batean erabiltzeko, lurra hobetzeko, erabiliko nuke kribatu gabe. Ze horrela ere struktura gehiago ematen diozu, eta lantzeko ere ez berdin zaizu horrela egotea. Baina, adibidez etxeko lorontxi batean jartzeko, hau lurrarekin nahasten da. Beltz-beltza gelditu da, Eginda dagoen seinale. Eta oso, niretzat oso garrantzitsua da humusa bizirik mantentzea. Oso garrantzitsuak dira mikroorganismoak landaren prozesuetan, elikagaia lortzeko. Orduan, erosten ditugunak askotan oso lehorra daude eta ez dituzte mikroorganismorik. Orduan oso... Nola mantendu daiteke humus bat bizirik? Prozesua ondo egiten mikroorganismo asko izateko bukaeran, eta gero batez ere oxigenoa eta ezetasuna mantentzen. Eta gero hemendik egin daiteke ere likidoa. Eta hori nola egiten da? Ia beste produktu bat izan. Hori da, behin ja humusa. Ez da, hemen argitu nahiko nuke gauza bat, ze batzuetan esaten zaio humus likido, sustratoa urestatzean ateratzen den urari. Esan nahi dut. Hortik ateratzen den, pasatzen bazara urestatzen edo zerbait gertatzen bada, hortik ura asko ateratzen da. Eta ur hori oso beheltza eta nutrienteak ditu, ze lurratik pasatu da eta orduan nutrienteak arrasatu ditu, baina egia da oso gutxi dauz, gutxiago ditu ze oraindik ez da transformatu eta ez ditu azido fulbikoak, umikoak guzti hori izango, ze oraindik ez dago eginda. Orduan, behin egin, eta hori da, deitzen da, erderaz lixibiado esaten da. Eta askotan lixibiado horri deitzen zaio humus likido, eta hori ez da. Hori argitu nahi nuen. Beraz, humus likidoa eta humus likidoa da, behin humusa maduratuta, ja bukaerako humusa eginda dagoenean, hau uretan jartzen da, proportzio batean, eta mantentzen da egun batzuk, bueltak ematen edo oxigenoa ematen, eta orduan lortzen da likido bat, humus likidoa. Humus likidoa deitzen dena. Eta ezberdintasuna da ere, hortik ateratzen dena, ez dela establea. Esan nahi dut hori, gasak bota ditzake, edo usteldu daiteke, edo hau ez. Hau ja eginda dagoenez, ez da gehiago... bizirik dago, beti pixka bat transformatuko da beti. Eta nola erabili dezakegu? Erabiltzeko modu ezberdina daude hori. Baratza erabili daiteke freskoago enmienda bezala, oza lurra hobetzeko, eta gero erabili daiteke solido, oza erabili daiteke solidoa, hau da hau hemen ikusi duguna.
hau lurrarekin nahastuta, lorontzi batean edo lurran Baratzean, edo... Eta hau erabiltzen da urarekin. Hau nahasten da urarekin, bai fumigadora edo bai ureztagailu batean. Eta hemendik erabiltzen da pixkatxo bat. Hau hemendik 30 milimetro edo litroko. Eta adibidez, etxean ditugun lorontziak ongarria botatzeko asko erosoago iruditzen zait hau lurran nahasten egon beharrean. Bueno, Monika, ikasi dugu lurrazpian hildako ez gain bizi asko dagoela. Egia da, zoragarria dela lurrazpiko mundu hau. Eta eskerrik asko, erakutsi duzun guztiagatik. Zuei. Eta zuei entzule, badakizue, argia.eus eta bizibaratzea.eusen entzun gai duzela Egon Arria saioa.